Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen superbotereak azentazten, entrenatzen, espero dut baietz. Inoiz, galdetu aldiozue zuen buruei zertara etorri gean bizitzara? Ondo egiten ari alzean gauzak? Zer egiten dugu hemen? Jakin dezazu zerbaitetarako etorri zarela. Jarraitu nere bide ikusten eta kontuatuko zea. Aurrera gure supertxikiak. Ezaztu, supersekretu hauek trilogia eder honetan topatuko dituzula. Ez galdu aukera. Oraingoan, supertxiki 2 liburuaren 24. atalean zentratuko gea. Ikusi nahi duzu ze marrazki ederra dagoen atal honetan? Begira. Bertan ikusiko zu edo ni bezalako pertsona jaiotzea, edozein pertsona jaiotzeko aukera oso murritza dagoela. Hau da, pertsona berdina jaiotzeko aukera oso murritza da. Badakizu zein dan? 1 bilioi batetik bat. Eta badakizu planetan zenbat lagun bizigean? 7.000 milioi. Beraz, mirari bat gea. Ze iruditzen zaizu pentsatu alduzu inoiz hortan? Beraz, zu jaiotzeko oso aukera baina murritza gaudela, nahiko arrazoi izan behar du bakarra eta baliotsua sentitzeko. Zertara etorri gea bizitzara? Noski, dir egitea, gu geu izatea, eta bestei ere dir egiten laguntzea. Baldakizu zerk egiten zaituen benetan ederra? Barne lanak. Gero eta askeago sentitzea, gero eta maitasun gehiago sentitzea. Nola egiten da hori? Oztopoa gainditzen, ongi pentsatzen, kezkak aldatzen, horre guztiak egiten gaitu eder barrutik eta noski kanpotik ere bai. Barrukaldekoa kanpoan isladatzen da. Eta zer egin behar duzu? Zuk ez baduzu zure burua maite, kanpoan isladatuko da. Eta orduan hausnartu egin behar dugu. Zergatik orduan ez dut nire burua maite? Espeziala zea eta ez utzi inork aurkakorik esaten. Badakizu zein den ere zer den oso garrantzitsua? Gaizki tratatzen edo sentiarazten zaituztenak zure mundutik at ustea. Eta maite eta zaintzen zaituen pertsona hori edo pertsona horiek zure bizitzan izatea. Ez galdu denborari, gogoratu txikitatik hartu behar ditugun ohiturak. Gorputza mugitu, ondo elikatu, lagun onak eduki aldamenean, atseden hartu, konpainia ona izan, eta garrantzitsuena, pentsamendu horiek zaindu. Bakizu zeingo izun alde batetik jarrezazu postik batean edo paper batean, bakarra eta baliotsua naiz, ikaragarria naiz. Eta hortaz gain, hemen behan jarri esaldi hori eta ikusiko duzu nola hausnarketa hau egiten askoz baliotsuagoa sentituko zen. Ezaztu bakarra eta baliotsua zea, aurrera gure supertxikiak. Amare